Bai, egunon. Bueno, gaurko azken lana da aurkeztea batzordeak azken urtebetean egin duen barne lan bat, baina kanpora begirako barne lan bat izan da. Euskaltzaindia aholku emailea da, beren lanak egiteko ikerketa lanak egiten ditu, baina beste arlo bada egiten dituen lanak kanporatzea eta irizpideak ere ematea. Eta, hain zuzen ere, hortan arituko gara orain. Odonimoak eta odonimia. Hemen dagoen publiko jantziaren aurrean, ez dugu esango zer den odonimoa, ez zer den odonimia, baina, bueno, oroar hori da, ez? Kale izenen, kaleak eta gainerako bide izenak dira, odonimoak eta toki jakin bateko izen hori multzoa, odonimia da. Lehenago ere egin nuen, bueno, nondi datorren, odoz eta onuma, ez da. Ikusi bat zuen liburua izenburua dauka eta azpi izenburu bat Euskal Odonimiako eskuliburua, hasieran alderantzizkoa jarri genuen, baina pentsatuz eskuliburua zala eta ez dela espezialistantzako lana, baizik eta divulgazio lan bat, aldatu indiogu izena. Hain zuzen ere duela hilabete terdi edo Gipuzkoako Diputazioko itzutzaileekin, trebakuntza saio bat eman nuen honi buruz, eta lehenengo gauza hori galtu ziaten, izen arra, toponimia ezagutzen du, baina odonimia hori kalean jendeak ez ezagutzen du. Bueno, hemendik aurrera ezagutuko dute. Kontua da, izen hori gainera, onos hori, ezaguna da, bestela baritu hor. Periodo esaten danean, odo daukagu, eta exodo esaten danean, eta metodo esaten danean, eta ez dakipanik kimikan anodo eta katodo esaten danean, edo diodo esaten danean, hor ditugu. Orduan, odonimiari buruz jardungo gara, Euskaltzaindia aholku emailea da, erakunde aholku emailea da, irizpinak ematen ditu, aspalditik, iristen zaizki Euskaltzaindiari eskaerak, gehien bat udaletatik, kale izenak emateko, eta irizpenak ematen ditu. Milaka kale izenei buruzko irizpenak eman ditu azkeneko 25 urteetan. Eta, uste dutatzo Roberto berak aipatu zuela, lehenengoa, historikoa 1922, duela 1 urte eman zuen, hemen dago jasota, duela 1 urteko euskaran, nola jaso zuen Bergarako udalaren eskaera bat kale izen batzuk emateko, eta zer erantzun zuen. Geroztik euri egin du, eta jarraitu ditugu ematen. Kontua da, ikusten dugu egunero, anistasuna gauza ona da, baina anistasuna desordena dakarrenean ere ez da ona, ez da? Hor, 3 adibide, 3 modutara eman da, Orduan, kale izenak eman behar zituen, irizpideak eman behar zituen Euskaltzainek, eta horretarako irizpidea landu behar izan zituen. Lehenengoak, 1988an. Patxi Salaberrik eta Mikel Gorrotxategi batzordekidea prestatu zituzten lehenengo batzuk, eta horrekin abiatu ziren, eta hortan oinarrituta eman ziren irizpinak. Pasatu ziren 10 urte, irizpide, beraz, informazio gehiago, datu gehiago, eta Mikel Gorrotxategik beste irizpidek zorroztu findu zituen, da berriro argitaratu ziren, 2. bertsio batean. Eta, orain dakarguna 3. urratsa da. Beste 10 urte pasatu dira, eta tarte hortan, azken 20 urteak hartzen baditugu, 6.000 kale izen baino gehiago, arautu ditu edo irizpinak eman ditu Euskaltzaindiak. Eta, zenbat eta izen gehiago izan, orduan ikusten dira, behar bada, ordura arte agertu ez diren arazo batzuk, edo kasu espezifiko batzuk, edo. Eta orduan ikusi dugu, bazala garaia, berriro, lehendik emandako irizpide horietan, fintzeko, zerbait zorrozteko, falta zan zerbait erasteko, eta saio bat ere egiteko, modu didaktikoago batean emateko, edo. Eta horretan aritu gara, azkeneko 12 hilabetetan. Orduan, bi lan egin ditugu. Lehenengo lana izan da, emandako irizpen horiek guztiak hartu, eta datu bat ze batean sartu, hobeto konsultatu alizateko, barne lan bat. Eta bigarren lana, Bigarren lana, izan da, datu base eginda dagoela, ustiatu
eta hortik irizpideak findu eta argitaratu. Beraz, lehenengo lana kale izendatua segitea, azkar-azkarra aipatuko dut. Hartu genituen, 89tik 2018 bitartean emandako guztiak, guztira 59 irizpen dira, eta hor 6.300 bat odonimo jaso dira. Badira auzo izen batzuk ere, baina gehienak odonimoa dira. 58 udalerritako irizpenak izan dira, urte horietan guztietan jaso ditugunak. Tartean ikusten dituzue, hor dauzkau, hiriburu batzuk. Datuei behiratuta, gehienak 185 hegoaldeko udalerri dauzkie, iparraldekoak, eta gero nola dauden horiek herrialdeka banatuta. Badira, era guztietakoak. Batzutan, duela 3 hilabete iritsi izan Donostiako udalaren 4-5 kale izeni buruzko irizpin eskea. Eta beste batzuk badira, hor Gasteizkoa, 1000 eta gehiago odonimokoa edo Bilbokoa, era guztietakoa daude. Orduan, datu base antolatu genuen, 17 eremurekin, barruko kodeak eta nongoa dan, herrialdea, urtea, euskaltzaindia proposatu duena, gutxi batzuetan euskaltzaindia proposatu du gaztelaniazko edo frantsesko forma, probleman bat zegoenean, eta gero odonimoan barruan atal espezifikoa nolakoa den, atal generikoa nolakoa den, eta hainbat eta hainbat datu. Odonimoaren atal espezifiko mota datu garrantzitsua, horren arabera egin dugulako gero guztiak eta irizpideak idaztea. Hor zeren kalea den adierazten da hortan, leku izena dan, eta leku izena baldin bada bertakoa dan, kanpokoa dan, hidronimoa dan, hori dena jasota dago, persona izena baldin bada izena arrunta dan, errege-erregina diren, nobleak, santu-santak, lanbide edo kargu diren, familiak, horrelakoak, eta izen arrunta baldin badare berdin. Zen nolako izen arrunt den, abstraktua den, ez den, lanbidea den, erakundeak, horrelako banaketa bat egin dugu gero ustiatu alizateko. Odonimoaren atal generiko motoa ere aztertu dugu, atera zaizkigulako hainbat, guztira 70 bat edo, hau ez da, mazte gehiago terminologia da, baina hainbat agertu dira, eta nola torri zaizkigun, gaztelaniaz o frantsesez eta zer. Belena adibidez, Calleja hor dago, eta hainbat datu daude ez. En Baztán es Belena el espacio suficientemente angosto para impedir el paso de un cerdo por él. Etxen arteko tarte, horrelakoak. Hainbat, beste batzutan ikusi dugu etzegoela bat ere normalizatua, etxe taldea jarri genuen, baina grupo, urbanización, residencial, poblado, barriada, horiek egizten zizkigu. Orduan, horiek denak zailkatu ditugu, eta hor daukazu odonimo fitxa bat, kasu honetan ostankoa, herrikoa, eta zer datu ditugun, batzuetan oharrak ere indira, zer datu jaso diren, eta hainbat. Eta, zerrenda, hori da datu basea. Hori izan da lehenengo lana, eta hori egina genuela, beraz hori konsultatzeko modu erresa eta antolatua genuela, egin dugu berriro ikusi irizpideak, eta ikusi zertzegoen osatzeko, edo fintzeko, edo. Beraz hori izan da bigarren urratsa. Eta hor, helburua nola dan, nola bailan didaktiko bat edo egitea, eta herritarrei eskaintzea, eta batez ere udaletako teknikari, zinegotzei eta eskaintzea. Eta horregatik hain zuzen ere argitaratu da euskeraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Lehenengo partean irizpide orokor batzuk jarri ditugu, orokor samarrak ez dira hizkuntza irizpide hutsak, eta pixka bat adierazteko, kale izen asko eman da daude lehendik, eta horiek askotan eskatzen digut euskaraz jartzea, baina kale izen berri izena jartzeko orduan ze hartu behar litzateken kontuan. Eta hor, irizpide batzuk, kontuan izan da toponimoak ondari historikoaren partea direla, eta toponimoetan islatzen dela herri baten historia, kultura, hizkuntza. Hori babestuin behar da, eta hori kontuan hartu behar da. Eta askotan, bide eta kale publikoi izen berriak ematean, hori ez da kontuan hartzen. Orduan lehenengo horri buruzko gogoeta bat, eta orduan lehenik jatorrizko izendapen historikoiek ematea. Gainera asko eta asko galtzear daude, eta kale izen batean agertzen baldin badira, angeratzen dira betiko. Eta gero, horrekin batera ere, gomendio bat, batzuetan ikusten da, kale izenak udale jartzen dituzte, baina beste batzuetan
urbanizazio berri bat, etxe sail bat egiten da, eta behar bada eraikitzaileek erabakitzen dituzte izenak, eta jartzen dira askotan izen batzuk non nahikoak izan litezkenak, Europako hiri izenak, edo arbola izenak, eta horrelakoak, eta hainbat dira. Eta orduan, horiek ez dira zeren adierazgarri, eta orduan ez dute balio, toponimo batek duen balio estetikoa, paisajean, orduan, horrelakoak. Orduan, tokian tokiko toponimo jatorrak hartzea lehenengo, personak hartu behar baldin badira, tokian tokiko personei ematea, genero berdintasunari kasu egitea, ze datua bildurgarriak ikusten badituzu zenbat orain dauden, ze banaketa dagoen, gizonezko eta emakumezkoen artean. Eta, hirugarrenek, tokian tokiko inguruko alderdi, jarduerak eta nolabait kulturarekin eta historiarekin lotuta daudenak ematea. Horrekin batera, galdera orokor bat hor plazaratu da, gaur egun biziri dauden personen izenean jarri behar dira, izenak. Miguel Indurain kalea jartzea zuzena da. Miguel Indurainen kontra inork ez dauka ezer. Bueno, horrelakoak ez da. Bueno, orduan, adibide batzuk, hau Albaniako Kameziria, 120.000 biztanleko, ikusi dituzu hor, nola jokatu duten, grafia gainera aldatu dute, erabat, George Bush eta Nicolas K, Silvio Berlusconi ere K, eta horrelakoak. Biziri dauden pertsonak edo. Argentinan, Txanar, 1.000 biztanleko herri batean, Argentinako futbol selekzioko jokalari guztien izenekin egindakoak. Horrelakoak badira, eta orduan, printzipioz, gomendioa da, ez izendatzea, ez odonimorik biziri dauden personen izenak erabiliz. Eta hil berria baldin badira ere, saiatu utzi. Euskara esaten emezala, beroarenak enduta, animalia hiltzen danean, beroarenak enduta ikusten da benetako pisua zein den, eta utzi pasatzen denbora bat. Udal horrenantza batzuetan esaten dute, gutxienez utzi 5 urte pasatzen, persona bat hiltzen denetik, erabakitzeko, haren omenez kalea bataiatuko duzun dela ez. Hori, ez da Euskaltzaindiaren gomendioa, hori nazioarteko gomendio bada. Jaso egin dugu besterik ez. 2002an eman zuen Nazio Batuen 8. konferentzia hortan, eta, esate dute, ohikoa dela persona izenak erabiltzea, oroipen, gomutagarri gisa, edatua dagoela hori, eta batzuetan persona hori biziri dagoela, edo hilberri dala ere, erabiltzen dala, ikusi dala hori arazo iturri izan daitekela, batez ere behar bada batzutan oso persona hona da momentu batean, dena daukagatik ikusten da ez dakiz ere egin duela, eta ez da lainona. Eta kaltegarria dala hori, ze horren askotan horrek dakar berekin izen aldaketak egitea, eta hori saiestun beharra da aldan guztietan, horri buruz gidar lehorro gutxi zegoela nazioartean, horren gomendioa dala ez erabiltzea persona izenak, persona hori biziri dagoen bitartean. Eta gomendioak ematea, jaso egiten da beste gabe. Eta gero izen berriak emateko ere horreka bilatzea. Gehiegi zugaritzea arlo jakin batekoak. Hartzen baitugu, dagoeneko baitu dugunak, behar bada, militarren zera bat dago, gehiagikeria dago, edo arlo jakin beste. Gomendio orokor batzu dira. Gero, beste ja hizkuntza lotuagoak gehiago. Izaera bereizgarria ematea, alegia ez ematea kale bati tarte hontan izen bat, handik aurrera beste izen bat, hori gutxitan ikusten da, baina nun eta ez den, kale nagusi batek gurutzatzen duelako, edo horrelakoak. Ez erabiltza, Madrilen badago calle 10 eta calle número 10. Desbernia dira, baina nazgarri gertaitze, horrelako kontua zaintzea. Horrekin batera, kontuan izan da, eta gure kasuan gertatzen da, normalean afixak edo xafla jarri beharrean kaletan, 2 hizkuntzetan, eta behar bada 3 hizkuntzetan jarri behar izaten da, eta arduan kontuan izan da, hartzen degunean hori referentziatzeko, gero izendegi batera eramateko, askotan hartzen dela hizkuntza nagusiarena, eta arduan gertatzen baldin bada adibidez, Fleming doktorearen karrika, eta Rudi Dr. Fleming, eta Oiz mendiaren kalea, Calle del Monte Oiz, orduan, hartzen badego atal espezifikoak ikusten dut desbernia direla hasiera. Batean Fleming euskeraz eta Dr. frantsesez, Oiz euskeraz eta Monte. Horren ordez, hartzen badego bakarrik
Fleminkarrika edo Oiz kalea berdina dira. Hori beti ezin da egin. Baina batzuetan gero luzera ere. Batzuetan nahi izaten dute informazio asko eman eta orduan horrelako bat Jose Antonio Agirre Lekube lehendakariaren parkea eta hori bera jarri beharrezu bi hizkuntzetan, orduan afixa plaka handia jarri beharrezu edo letra txikitu beharrezu eta orduan ez da ondo ikusiko. Eta gainera badakigu horiek ez dira praktikoak, jendeak laburtzera joko du, ezinbestean. Orduan, horrelako gauza kontuan hartzea, oso persona izaguna direnean, Cristobal Kolon pasealekua, gero Kolon pasealekua da, normalean, horrelako batzutan ez da beharrezkoa, oso izaguna direnean, Antonio Okendo almirantaren kalea, Okendo kalea izango da, beste batzuetan berriz ezin da hori ezin da orokortu, eta hor ditugu bat. Katalin Erauso kalea bakarrik jarrita, ez dago. Claudio Gallastegi kalea, edo Sánchez Toka horrelako baditugu. Eta beste batzutan hori ezin da egin, zen ahazgarria izango litzateke, adibidez. Jauregi Generalaren kalea, kentzen badego generalitza, geratzen da Jauregi kalea. Donostian adibidez bila ditugu. Jauregi Generalaren kalea eta Jauregi kalea, Calle Palacio. Orduan, hor ezin duzu moztu, ezta? Deba ibaiaren kalea kentzen badegu, ibai hitza kentzen badegu, Deba kalea, baina Deba udalerri bada. Urduña mendataren kalea, horrelako gauza gertatuko lirateke. Gomendio orokor batzuk. Eta azkena, onargarritasuna izatea, izena izatea gordina, barregarria, diskriminatzailea, problematikoa. Adibideak, Espainiako batzuk hartu ditut, hau ez da bereziki problematikoa, baina, gari batean famatu zirenak edo, horrela. Zamoran, Calle Abrazamozas, eta esan dezakegu, izendapen historikoa da. Garai batean, kale hortara ateatzen ziren mutilak. Eta orduan, baina ala ere oraindik zein historikoa da esan daiteke. Hemen adibidez, beste batzuetan ematen zaio jendeari eskatzen zaio, kale bat izendatu behar dugu eta emantzazue. Kasun, bai? Markatu. Kasu honetan uste dut, Ikearen denda bat jarri behar zutela, eta kalea izendatzeko, eta jendeari eskatu nola izenduko dugun, eta botu gehien lortu zuena, jarri zuten, falta un tornillo, horrelakoak barregarria da. Hemen batzuentzat ez ezaguna, baina, Espainian ezagun xamarra da, hau da komiki bat bi personaia, langile txarren eredua zienak, edo zintokitara joan eta txapuztak egiten zituztenak, horrelakoak, igeltxeroa baldin bazara eta hor bizi bazara, kalde hortan, txantxak izango dituzu bizitza osoan. Edo, era hortako errebindikazio batzuk. Pentsazazue une batez, hemen kalera atera eta Trebiño Euskadi da kalea, edo lako zerbait jarriko bagenu, ez da, badibide ez da hortarako. Hori da. Orduan, lehenengo partea hori da, gomendio orokor batzuk, bigarren partea benetako hizkuntza irizpideak, kale izenak izendatzeko orduan zer nola jokatu beharko genuken. Odonimoak bizati dituela, badakigu, espezifikoa eta generikoa. Generikoak, kalea, plaza, horrelakoa da. Eta espezifikoa, zeren kalea dan, batzutan izan diteke leku izena, askotan gertatzen da, beste batzuetan persona izena, erakunde izena, izan daiteke ere izen arrun bat, bestelakoak, bia bat, kalea, horrelakoak, badira. Horrelakoa baditugu. Orduan, beste duda bat, hau proba eginan dago, itzutzaileekin, eta ikusi nuen zalantza bazirela. Toponimoa daukagunean, Deba ibaia, El Rio Deba, Le Fleuve Deba, orduan, hor, badakigu, izen berezia Deba dala, eta bestea izen Rio hitza, itzarrunta dala, eta letra xez idaztekoa dala, minuskula zalegia. Eta hori ekartzen dugunean odonimora, hori nola inbarko genukeen, hori hilo aukera. Eta orduan ikusi genuen, jazantza zeudela, baina berez, hau da eredua. Eta eredu hau badator gainera gaztelaniarekin eta frantsesarekin. Kontua da orduan, atal generikoa osatzuten hitz guztiak, letra xez idatziko ditugula, eta espezifikoaren hitz nagusi guztiak letra larriz idatziko ditugula. Beraz, hori da, horregatik,
Deba Ibaia minuskulaz, baina Deba Ibaiaren kalea, Deba eta Ibaia biak maiuskulaz. Gero badira hor zein diren hitz nagusiek zehazten ditugu hor, gero badira partekentzekoak, gauza txikiak. Beste zalantza bat ere, ez da euskara egin, problema hori izaten da. Berdin idaztekoa dira xafla batean eta testu batean, eta hori frantsesez ondo aurkitu nuen, zehaztuta dagoela nola jokatu beharren. Generikoa minuskulaz idazten da, helbide bat idazten duzunean, edo testu baten barruan. Baina, afixa batean idazten duzunean, posizio maiuskula, alegia testu baten hasiera maiuskula jartzen da, eta beraz, kale hori, maiuskulaz idatzi beharko litzateke, hemen dagoen bezala. Atzo, Joan Anton Rabellak erakutsi zuen, zera bat, hortik, hau zen, kriterizpera toponimia d'ambit municipal, hortan, berdin, katalanez esaten dute, afixa batean, hemen maiuskula dagokiola, posizio maiuskula, lehenengoa dalako, testu barruan ez. Gaztelaniazkoak ez dut aurkitu, baina berdin jokatzekoa dela, uste dut. Gero askotan ikusten da, nola jokatzen den, hemen dena maiuskulaz jarri da, hori ez egokia da, nola nahi ere. Beste batzutan erabiltzen da hemen beste letra tipo bat, edo. Euskeraz ez dakago problemari normalean, atzean doalako, ez da. Baina, ikusten da, berez hola dagokiola, katalanezko asunto bezala. Gero ja, horren liburuan, eta liburuan ikusiko duzue, sailkapena egina dagoela atal espezifikoaren arabera. Eta horren arabera, erabakitzen da, edo ikusten da, zer dagokion. Oro arlau egitura ditugu, aposizioan elkartuko ditugun biak, edo izen elkarketa erabiliko dugu, mendetasunezko izen elkarketa, leku genetiboa erabiliko dugun, nongo, edo edutezko genetiboa, noren, zeren erabiliko dugun. Orduan, zailkapena, hola dago. Atal espezifikoa leku izen berezia danean, hainbat kasu daude, persona denean, hainbat kasu, izen arrunta denean, eta bestelakoak, hola zazpi kasu, zazpi ataletan banatuta dago lana. Atal espezifikoa leku izen berezianean, eta horrelakoa dira ia gehienak, ordena normala izango da, aposizioan joatea, atal espezifikoa eta atal generikoa. Bustinzuri kalea, Estrasburgo, Ibilbaidea. Kontua da, Bustinzuri nola idatzi, hor erregulazio ortografikoa behar dugula. Horri buruz hitz egin da, hemen lehen dago ere, eta atzo ere bai. Eta ez dugu berraz horri buruz hitz egingo, hemen badira, hori arautzeko irizpide zehatza bida, datua behar da, dokumentazio lana behar da, hor ikerketa lan bat, egin behar da, lehenagotik ez badago. Gero, atal espezifikoa euskal toponimoa baldin bada, euskal grafiaz idatzi behar da. Eta horrekin batera, esan nahi dugu, ez litzatekeela logikoa izango, eraontakoak aurkitzea. Toponimoa izan da, eta grafia bat eukitzea euskeraz, eta beste bat, beste erderaz. Alegia, euskal toponimoa baldin bada, grafia bakarri izatea. Beste batzutan, gertatzen da, izen batek, toponimo batek, toki batek, bi tradizio dituela, eta horrelakoa daudenean, normala da bia jartzea. Alderantziz, guk eskatzen duguna euskararako, guk onartzen dugu bestetarako. Euskal Herrian baditugu, euskal toponimo ez direnak, eta horietan, ez dugu euskal grafia erabiliko. Nunetaz diren, tradizio bat dutelako, garatu dutelako. Frakales ez gera hasiko kaz jartzen, horrelakoak. Gero, leku izena euskal herriko izenaz baldin bada, orduan, printzipioz ez da, aldatzekoa, nun eta ez dan, euskaltzendiak erabakia duelako izen batzuk, badira, exonimoak, eta forma berezia dutenak. Kasu honetan, badira batzuk. Gero, beste alfabeto batetik etorritakoa baldin bada, kontuan hartu behar dira, transkripzio arauak. Kasu batzutan ez dago, berdin idazten direlako, Japoniaren kasu, adibidez hor Yamaguchi dago, Iruñeko parke bat, berdin idazten da, berdin transkribatzen dugu gaztelaniaz, euskara frantsesez. Baina errusiera baldin bada ez, Txernobilen kasuan, adibidez. Toponimoa, baina errepidea daukagunean, genitiboa, erabili behar dugu horleku genitiboa. Normalean errepide bat izendatzen dugunean, nora doan karretera, nora doan errepide hori. Eta orduan, nongo errepidea erabiliko dugu. Alegia ez dugu egingo kalekin bezala. Bustinzuri kalea, baina badostaingo errepidea, badostaina doan errepidea. Biderekin gertatzen den hori, errepidekin gertatzen dena,
arkertzen badegu, errepidea da, errebidea, badaki hor, bide hitza hor dagola. Gero, ikusi da, bide danean berriz, badaukagula tradizio bat, eta hor datua daude, askotan da atzo bertan ere aipatu ziren, lotuta idaztekoa, eta hor horrelakoak daudenean, irizpidea da, hola segitzea. Eta horrela eman dira hainbat. Baina ikusi da, hori ez dala Euskal Herri osoko joera orokor bat. Hori mendebaldean, herrialdean habilida, baina ekialdea egin ala, bestelako joera dago, nongo bidea. Eta horregatik bitara eman da, horrelakoak ere, biak. Aurrera. Bueno, beste batzuetan, persona izena daukagunean, persona izenetan, berdin, printzipioz, aposizioa ebiko dugu. Maria Azpilicueta, Karrika. Eta hor kontuan eduki behar dugu, ortografia arautua erabili behar dugula. Baldin eta persona horren deitura, euskal deitura bada. Eta hor daukagu beste arazo handi bat, noiz nahi gertatzen zeguna. Euskal Herrian, abizen asko daude, gaztelaniari ortografiari atxikiak, eta ipar Euskal Herrian frantsesaren ortografiari atxikiak. Eta hor aldaera asko ditugu, eta orduan, euskaltzen irizpia da, euskal deiturak, euskal grafia normalizatuaz ematea. Horretarako irizpideak eman daude eta hor daude. Kontua da, gainera, batzuetan pentsatzen dugula beste hizkuntzetan beti izan direla horrela, eta ez da egia, gertatzen da hor, prozesuak denboran asko luzeago izan dira. Aldaketa gertatu dira grafian, Frantzian eta Espainian, izenak ez dira berdin idatzi. Hor, diakronian ikusten dari. Kontua da, Euskararen kasuan, duela 50 urte finkatu genuen eredu bat, eta orduan gurean aldaketa horiek, grafia aldaketa horiek gogorrago gertatzen dira, eta problema daukagu, errealitate bat da hori, eta nola bilatu, nola jokatu hori kale izen bati, kali bati izena emateko orduan. Eta orduan, hartu baritugu kontuan, bi alderdi, ezta? Nor bere abizena, berak eskubidea daukala nahi duen, edo etxeti datorkion moduan idazteko, eta eskubide hori hor dago, eta bestetik, euskal komunitatea garen aldetik, eskubidea daukagu, geure izenak, geure hizkuntzaz, eta gure grafia sistemaz emateko. Eta hortin, zein behar dugu, noiz aldatu daiteke grafia, noiz ez, hor egon da problema, eta hor batzordeak landu dunean, lehen datorren irizpidea da, kontuan izan da, gutxi gora bera, joan den mendearen hasieran edo, hasi zara finkatzen hor eredu bat, orduan oroar, 20. mendea baino lehen hildako pertsonak, hoien grafia aldatu ingo dugu, eta euskal grafia normalizatua jarriko diegu. Geroztikoi ez, nun eta ez dan, geroztik, dena dalakoagatik, arrazoien bat, grafia aldatzeko. Kasu batzutan, hildako persona baten familia gero aldatu duelako, izena, edo, ez, dira, hori da irizpide nagusia. Eta hau, irizpide ez da behatu izan, beste batzuek beste batea jokatzen dute. Berria egunkaria ikusten baduzue, gaur egunera aldatzen ditu. Guk enziklopedia egin behar izan genuen, ondela 28 urte, 20. mendean erdialdean jarri genuen, muga. Orduan, baina, onomastika batzordeak hori erabiltzen du, eta horri segituz, gero batzutan kasu berezia daude. Koldo Michelena, Luis Michelena, badakiu berak biak erabili zituela, baina, kasuntan, euskal idazle izan da, jarriko dugu hori. Eta hori deiturekin eta ponte izenekin, ponte izenak ez ditugu aldatuko, printzipioz, batai izen horiek, ez dira euskal grafia akademikoz idatziko. Beraz, Juan Sebastián, ez dugu Juan Sebastián, Pablo Gorosabel, ez dugu Paulo Gorosabel. Hori finkatua dago. Eta hor, hainbat adibide ditugu. Garaiz, ez bukatuz joan barko dut, bueno, kontua da, Euskal Herrikoa ez baldin bada, Euskal ditura ez baldin bada, ez dugu aldatuko, nun eta persona horrek ez duen grafia aldatu. Izena ez baldin bada Euskal Herriko persona baten ere, ez dugu aldatuko, lehen ikusi adibidetan nola aldatu duten Berlusconi eta George Bush eta horrelakoak, ez, Albania, prinsipioz guk hori, noski, respetatuko dugu berea. Badirala ere, salbuespen batzuk, badira euskeraz bestera batera, idazte ditugun kanpoko persona izen batzuk. Eta horiek arauetan daude, antzinateko hori, Julio Cesar modukoak, edo Errenazimendu bitartekoiek, Fernando Magallas gisakoak, edo Kolombera, edo horrelako gutxi batzu da, eta horiek arautu da, baina hor ez badaude, prinsipioz grafia ez da aldatzekoa. Bueno,
atal espezifikoa izendapen arrunta denean, izen elkarketa baliatuko dugu. Aiotz plaza, Akazia kalea, hori da, zera? Hor sartu barra naita ez referentzia espezifiko, inespezifiko, nozio semantiko hori. Batzutan Akazia kalea esaten duzunean, edo zein Akazia o Akazien kalea, tortarako hori inespezifikoa da. Baina batzuetan izendatu nahi da, sahatxaren plaza bada, nun sahatx badagoen, eta sahatxaren plaza da, espezifikoa da. Hori berdin, esan dezakegu musika plaza, baina merindade plaza Iruñan, merindaden plaza, ze benetan da, Nafarroko merindaden plaza, Nafarroko irorita. Bueno, horrelako kontua dira, ja kasuistika berezian hasiko gera, baina hori liburuan daukazue eta ez dugu dana egingo. Horrelakoak gertatzen dira, eta hainbat dira. Beste inbeste, este problema gertatzen da, askotan atal espezifikoa da leku bat. Arrandegi kalea, erreka kalea, arrota kalea, horrelakoak. Eta horietan ere, printzipioz ez dugu ko jarriko edo, baina badira biza, kaso batzutan, ezin dezan gaizki dagoen, merkatuko plaza. Merkatu plaza da hobesten dana, baina merkatu plaza ez dago, esatei gaizki dagoeneko, hobespen uz bat da. Eta badago salbuespen bat, herriko plaza da toki guztietan, ez da herri plaza. Eliza hitzarekin berriz, Elizako karrika, Eliza karrika, badira hainbat. Horrelakoa dira, ez dago astirik eta ez dut segituko, baina kasu batzuk horrelakoa baditugu. Lanbide izenekin ere, badago aipatzeko kontu berezi bat, gaztelaniaz, adibidez oso normala da, lanbideak aipatzea, eta euskeraz berriz tradizioak, tradizioan daukagun arozkale, dendarikale, alegia, personaren, afizio hori duen, personaren izena erabiltzea. Eta horren arabera, aiztogile kalea, kale kutsilleria modukoak, kutsilleria lanbidea, baina aiztogile eta ez aiztogintza, horrelakoak ditugu. Eta horrelako batzu baditugu, bukaeran, horrelako 6.000ko hortan, horrelako lazpagoz ditugu, ez du merezi hau, behar bada euskaratzik, bere hortan utziko dugu. Hori izan, azkar esan da, liburuan daukazuena. Han, kasu asko daude eta azpikasuak, eta hor ditugu.